alcaldesa es que no puedo tolerar que se ocupe el espacio público, así como ayer, a las bravas y sin pedir permiso. Y si sucede, desde luego, la policía y la Ertzaintza, como ayer, de manera coordinada, van a actuar. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Bale, arratsaldeon, ongi etorri blusaz jantzite grabatu duen euskal podcast bakarrera. Hau da Belarri Jana, zuzeneko saio berezian, zer moduz? Ondo, lehenengo aldia Gasteizen. Zure bizitza osoan edo Gasteizko jaietan? Nahiko itxusia, baina giro ona dago orduan ondo. Zer moduz dago jandea? Da Donostiaren aurkakoa Gasteiz. Donostiaren aurkako, hori? Donostia polita eta giro txarra dago, Gasteiz kontrakoa, itxusia da eta giro ona dago. Horan txalo bero bat giro ona jartzen ari zareten guztioi, atxotik zozen horretan zaudeten hori. Lehenengo naiz pentsatzen, hemen gertatu dena, urtez urte erola junden hemen txosna montatzen, eta bar, dela ziurrenik, kampus honetan gertatu den garapen sozial, tekniko eta zientifiko handiena, así que txalo bero bat, hau guzti aurrera eraman militantzia guztiari, eta besterik gabe, bueno, beste txalo bat, hostia, dale, bai. Vale, esan dagoa. Gu pozik gaude hemen egotegatik, sentitzen dugu zapusten ari bagara jendaren sobremesa, ez gara bertsolariak, honekoko garen guztio, gutxienez. Total, hitz egingo dugula betoari buruz, ekarri ditugu gonbidatu bereziak, gero joango gara pasatzen, ez egin gonbidatu sorpresarik ekarriko diguten azkenean. Nik lehenengo nahi nizkion niri esan didanez, ez dela inoiz egon Gasteizko jaietan, plan batzuk eskaini, Gasteizko jaiak disfrutatzeko, eta norbaiti bururatzen bazaio beste bat esatea. Lehenengoa da, sartu zaitezkela blusa talde batean, zeinetan Zipaiok eta Munipak onartzen diren. Blues. Blusa, ez dela berdina, Blues Brothers, blusa talde batean. Eta zer egiten da blusa talde batean? Bueno, pues Zipaio batekin kodeatu, horrela, abestu. Kasu batzuetan, beste batzuetan entiendo ez, baina, zimaz, bazila purtso bat. Beste bada, disfutrometroaren gomendio jarraitzea, eta Lotus saltzako kilo erdiko kroketa bat jatea, Araba Foru Aldundi Vital Fundazio festean. Ikusi dut disfrutrometroak egin duela bideo bat, probatzen txosnetako janaria. Eta ez duguna probatu da, hemen janden tremenda bazkaria zegoela oso ona, así que txalo artifiziala gari dutu. Probatu du hamburguesa bat deitzen zela iraultza, eta ematen du Pablo Iglesiasen tabernan egiten duten berdina, Mojito Rosa Luxemburgo. Durísimo. Eta Luxemburgok, nola esaten da? Baziatuko lioke kargadore bat hankan ikusiko balu Pablo Iglesias. Hala. Beste plan bat, garai batean, bueno, behin tipikoa izan zena eta zoritzarrez galdu den tradizio bat Gasteizen da, momentuko alkateari arrautza bat botatzea buruan, Alfonso Alonsori gertatu ditzen bezala, eta uste dugu, nik uste dut nahi gorria dela, gaur egungo ere merezi dutela halako zehozer, adibidez ikusita, Lorezainen auzian, Gasteizko udal gobernua dukitzen ari den ardura bogidori mantentzen, así que txalorik beroena, Lorezainei, Garden Warriors. Vale. Esango nuen Alfonso Alonso dela Francisco Franco bezala. Plan, Galileo Galilei. Zinedine Zidane, Nicky Nicole. Lola Lolita. Munipa Munipez. Ben, beste bat, oso ez dakit jaietan egiten duten, edo zuku ez duzu ezagutuko, baina Gasteizen dago Olarizu deitzen den mendi bat, dela aparte jai bat. Osea, bere omen ez dakit, iraileko lehenengo astelenean okerez banago, ospatzen da hor, olako erromeria moduko bat. Eta hor, udal gobernuak egiten du, eta ez dakit jaietan ere egiten duten, la ruta de los mojones. Hau jendak ezagutuko du. Dirudienez, udalerri guztiek egiten dute sistematikoki gaur egun simboliko den arren, bizita bat por los mojones. Zugudak izu zer diren? Ez. Mojoiak dira mugarriak, no? Como garai batean, esateko udalerri bat eta besteren arteko desberdintasuna, hor dago harri bat, simbolikoki, esaten duen hau Gasteiz da, eta hurrengo baia, ez dakit zer den. Ulertzen da? Bai, ulertzen da. Total, Gasteizet daudela Munipak mozerretzen dira, como de sota de bastos, Gasteizko ikusiko zenuten, deitzen dira udaleko mazeroak, eta jartzen dira olako pelukin batekin, atzean, eta juten dira mojoiak bizitatzera. Hori egin dezakezu, nahi baduzu. Eta nik bakarrik esan nahi duena da, mojoia eta mugarriaren sinonimoarekin, zure lagun bat adibidez rapero baldin bada, eta ateratzen du dizka bat, esaten diozu, zure dizka da euskal raparen mugarria, como el mojón, ¿sabes? Orduan hori, nahi baduzu, txaloren bate onda hor, durísimo, txalo bat da zero baino okerrago ziberrenik. Niego naiz ikertzen eta esaten dute Gasteizen Aldezarreko jendeak daukala tipula usaina, irakurri dut.
nun irakurri duzu. Txat GPT-en. Gazteiz hoi, txat GPT-ek esan dizu hori? Bai. Ez da gendik, sinitzi behar dugun makina hori. Beste plan bat, Ortega Lara Experience museora joan, eta egin horrelako T-pose bat, hor barruan, ikusteko hor zeman neurtzen zuen, harri naiz memoria museoaz. Beste bat da, Guk Green, influenzerra ezagutzen duzu, eta kainagairekin batera, jarri aldi dituzu bere turismo gomendioak, eta liberan alduzu egin euskararen etimologiaren mistifikazio bat, tipo, parir, se dice erditu, ez da gizet. En euskera no existen Las los abuelas. vetos, existen las razones técnicas. Hori oso hona izan da, Gordeko du berrorako ere. Hori da. Eukitzeko mobi da Twitterretik eta. Eta azkenik, benetako plana da, etortzea, Gasteizko GKS eta Etxebizitza Sindikatu Sozialistak antolatutako tremendo gitarra eta tremendo espazio honetara. Honekin amaituko dugu txalo erronda erdi populista hau. Baina bai, horregatik etorri gara ona, ez dakinarentzako, Gasteizko kasuan, 5. urtez, beto ezarri delako, lehenagon da hitzartze bat hemen. Ez dugu segulako tabarra eman nahi, baina hemen zaudeten ontzat, kontuan edukitzea, hemen egingo dugun dena delako hau ez dela bakarrik zuek ikusteko, izik eta gero sareetan rulatzeko gauzak edukitzeko, orduan sentitzen dugu ja betoa sufritzen dutenek ere betoa zentzun barri izatea. Orduan, sortuko dugu hemen norlako momentu bat, eta ber gutxi ere Ez dago ere momentu oberik betoaren inguruan hitz egiteko, betatuta dagoen txosna batean baino, eta lare jartzen duenean, así que puta madre. Gero ja ez du graziarik egiko, no? Gogoratuko da, horrelako museo batean gordeko dira kartelak betaranak. Vale. Orduan, ez da zerbait Gasteizi dagokiona, hori badakigu, eta hori ondo azaltzeko, gero ja ekarriko ditugu gonbidatu klabe batzuk azalduko digutenak zehazki Gasteiz eta Bilboko kasua. Baina lehenago gu bagenuen zerbait esateko. Bai. A ber, orokorri. Ezer gutxi, daukagu ditugu esateko hainbat gauza. Alde batetik, gure azkenengo podcastean bota genion beef bat, agian pasatu zela apur bat gainetik, baina bota genion beef argi bat gure garaian podcastari, Klakek ekoiztutako podcast bat da. Klak da Ezkerra Abertzaleko kanal, gazteriari zuzendutako kanal komunikatiboa. Eta botatzen diogunean beefa horrelako kanalei, hau ez da futbol partida bat, eta hau ez da ni naiz GKS-koa edo ni naiz mugimendu sozialistakoa eta ni Ezkerra Abertzalekoa. Zentzu identitario batean, hori da, guk nahi duguna da benetan eztabaida politikoa sustatu, eurek agian egin nahi ez duten gauza bat, baina gure ustez garrantzitsua da argudio politikoekin hitz egitea, eta argudio politiko horiek gutxienez terminoa razionaletan tratatzea. Beraz, azkenengo podcastean esaten zituzten hainbat gauza eta zegoen dedikatuta txosnen auziari, dagoen egoera batetik, baina ahaztu zitzaien aipatzea, ahaztu zitzaien edo zuten aipatu nahi izan, dagoen konflikto potenteen atxosnei dagokienez dela, beto politikoa, aipatu dugun bezala, daramatzala 5 urte ja Gasteizen mugimendu sozialistak betatuta. Bai, eta programa horretan aritzen ziren hitz egiten, ez dakit den lotxagabekeria edo inozentzio, ez dakit nola esan, azten ziren esaten literalki. Ez que, klaro, gaur egun turno bat egitea txosnan zer da? Da, jute horra ordu batean eta gero zoaz etxera eta etxil. Garai batean bazen zerbait konfrontatiboa, zerbait kompromisu bat behar zuena, baina gaur egun ez. Eta ze aurpegirekin begiratzen diozu hemen egon den jende guztiari aurpegi amaten gaur edo urte osan zehar honen arira, sabes? Orduan gu bifa botatzen badiogu anek esan duen bezala, ez da horrelako jolas bat, bakarrik kritika bat da, eta zalantzari gabe programa hori txosnei buruzkoa gomendatzen duela norbaitik horrela apurbat urduri jarri nahi badu, da agerian uzten duela haien gaia tratatzeko modua, edo beto esan da gaia ez tratatzeko modua. Permititzen diote beru buruari txosnei buruz hitz egitea, orain ikusten ari gara ere beste kanpaina hori, txosnak denonak, horrelako abesti batzuk atera ziren gari batean, eta gero ez dute benetan inoiz ere. Lehenengo zatu da gureak eta gero denonak. Osa, lehenengo da errealitatea eta gero da gezurra. Ari dira ja abizatzen, ez? Total, ez dutela ezer aipatzen haien ardura den beto politikoari buruz, eta guretzako da oso argi guzten du zein den maila. Haiek aplikatzen dute era batera edo bestera beto hori, eta gero eskutatzen dituzte eskuak edo garbitzen dituzte dena delakoa. Hor ere, aipatzen dute momentu batean, txosnen atzean borroka bat dagoela, historia bat dagoela, ematen duela gaur egun ez dela gogoratzen historia hori, evidentemente egia da, eta eskubide politikoak, eta txosna bat jartzea eskubide politiko bat da, eragile politiko bat finantzatu alizatea eskubide politiko bat da, igual eurek azten dute hori datorrela konkista politiko batzuen atzean, borroka batzuen etzean, eta gaur-gaurkoz eurak dira atzera pausuak ematen ari direnak eskubide politiko horretan, eta ez albidetzen adibidez jende komunistari txosna bat jarri alizatea. Orduan, ikusten dugu nola gaur egun ere Ezkerra Abertzaleak ekarpena egin dezaken eskubide politikoen galera horietan. Bai. Eta esan dagoa, guk, konbidatuekin pasa baino lehen, 3 gauza. Lehenengoa,
haiek ez dute honetaz hitz egin nahi, eta deno dakigu nola eskutatzen dituzten eskuak. Horregatik gure interesatzen zitzegun gaur gai hori tratatzea, eta horregatik da importantea egiten den lan guztia, gaia sozialitatzen, kartera dena delakoa. Eta beste bideia nahiko nituzke ongarrena bueltak ematen auziari buruz. Lehenengoa, beto honen zentzua betasuna, eta uste dut lehen hemen ere aipatu dela, deno konturatzen ari gara, jende gehiengoaren begietan jagaldu duela zentzua. Badakigu fondoko arrazoiak zentzu diren, badakigu ze interes dagoan ezker abertzaleak blokeatzen gazte esparruan indar hartzen ari den mugimendu komunista bat, zeinak berari kritika egiten dion, baina jundira argi, ez duten ez inoiz argudiaketarik eman nahi izan, argi gelditzen ari da zentzua betasuna, eta urtez urte jartzen joan diren eskusa guzti horiek, gelditu dira, como lo que eran, eskusak ez dituela inork azken finean sinisten, eta jundirenak ez urtatzen. Eta aldi berean mugimendu bat, politikoki totzeko saiakera bat dago, baina aldi berean ekonomikoki. Euren alderdiak, zure alderdiak finantzatzen bazaitu, eta badaukazu diruturri bat horren bitartez, zuri igual te la pela un poco más, baina independienteki antolatzen den mugimendu batentzako, txosnak urtero dira urteko jardun politikoa sostengatzeko diruiturri efizienteena. Eta hor dago eskubide politikoaren izaera ere bai, no? Eta zentzu horretan adiez, gero aipatuko dugu, seguramente, baina etxebik ditu kriston multak, zuk multa hoiek ordaintzea mozten baduzu, edo egiten baduzu mugimendu bat, multa hoiek ezin ordaindu alizateko, zaudena da errepresioari ekarpen bat egiten, eta albidetzen errepresioak bere lan asko zerrezago izatea. Orduan, ari zara izaten ere muleta bat apur bat kapitalismoarentzako eta burgesiarentzako. Eta alde batetik zentzua beha den modu horretan, jundirela eskusa desberdinak ipintzen, tokian toki esaten dute zerbait desberdina mugimendu sozialistari buruz horrelako irudi bat sortu eta horren arabera justifikatzeko betoa, eta beste aldetik dago, azpijokoen asunto hori. Oso gutxitan, tarteka eskapatzen zaien arren benetan beto politikoa ezaren nahi dutela, porque hori ere eskapatzen zaien lago zu kostientean dagoatelako, asko oinarritu da ere bai, horrelako azpijoko batean, hori isilik mantendu, mugimendu bat egin hemen, digo estetik boto bat, ez dakiz zer, eta hori azaltzeko bai nahiko genituzkela gonbidatu bertakoak. Ez dakiz zer gehiago... Bai, aipatzen dutena da ere, gu konfliktiboak gara zonalde batzutan, baina beste batzutan ez. Euskal Herriko hainbat jaigunetan eta txosnagunetan, mugimendu sozialistak eta ezkerra bertzalak partekatzen dute txosnagunea, eta ez da ezer gertatzen. Hor ikusten dena da ere, eurek betatzen dutela, indar korrelazio bat daukatenean, betatu alizateko, eta gehiengoaren izenean, gehiengoa bazara zu kon bigote ikon gafaz, evidentemente gehiengoa daukazu betatu alizateko pertsona bat. Eta gero aparte egiten nahiko grazia, txosnen inguruan hitz egiterakoan, ateratzen duzten abesti nahiko miardosoak, hor buen rollismo nahikoa kritiko bat, adiez Gasteizko txosnen abestia, ez da sufritu bakarrik Gasteizen txosnagune guztietan jartzen dute, en parte ondo dago latxisa egitera joateko, baina horra aipatzen dute mundu guztia da ongi etorria, hori da jendea tratatzea mongolo bezala, infantilizatzea eta gainera eztabaida politikoa neutralizatzea, aipatu izan dugu ja. Hala, eta gainera dauka horlako tonillo bat Portaventurako abestien antzeko hori, como baitera sartu horlako terreno artifizial batera, ez dakit. Zoologiko, ez broma. Ernaiko jendea entzuten dago, Ernaiko jendeak podcast hau entzuten duen parte. Hori badakigu, entzuten ari zaren hori. Sin más, eztabaidatu zuen artean honen inguna eta nahi baduzu aserretu ondo dago noiz bainka aserretzea. Mundua ez da zetaken abesti bat, eztabaidatu behar da, aserretu behar da. Sin más. Eta guk gai hau tratatzeren helburu bat ere bada, hori ahi komeni zaila ez hitz egitea, jakina delako, ziurrenik desadostasunak sortzen dituen gai bat dela haien komunitatearen barruan, eta saiatzen direla blindatzen posizio hori, gai amai gainean jarri gabe, izan dagoa, badakitelako, barne mailan ere konfliktoak ematen dizkiela. Eta gian ez dugunez gehiagin luzatu nahi gaurkoan, oso gitarra guapo dagolako gero ere bai, pasako ditugu, txalo zaparrada batean, Aroa Gasteiztik eta Argia Bilbotik, prest faltin bat zabete. Bai. Zer moduz? Ondo? A ber, mikrofonia. Juntatzeko gehiago esaten digute. Eta bide batez... Zein da arazoa? Solapea? Bide batez... Belarrijanan... Han eta biok agertzen gara kamara aurrean, dena delako batik. Atxean jende asko dago, grabatzen, gaurre laguntzen etorri direnak, rilak editatzen dituen jendea, zer sozialetan apoiatzen diguten guztiak. Hau egin bar da. Bigarren aldia da, kalean grabatzen dugula eta aprobetsatu behar da. Bien, zuek zer moduz? Ondo, oraingoz ondo.
Arraro. Eta noiz ezarrete ondo gongo orduan. Ez, urduru izaudete? Galderaren arabera. Vale, ez. Galderak simpleak izango dira. Arraroa da ez dugulako elkarrondo ikusten, Ja, ibilu arrara tortikuliarekin. Aroa, zu Gasteizko GKS-ko kidea zara, eta gonbidatu nahi izan zaitugu Gasteizko kasuaz hitz egiteko, eta argia zu Luberriko kidea, ematen du gai jartzaile bat naizela, ez? Zan genuen ez genula bromarik egingo, baina... Bueno, eta Luberriko kidea, Mugimendu Sozialistako kidea, eta abar. Orduan, Gasteizko jaietan gaudela, eta sentitzen dugu Gasteiztar eta inguruko guztiontzako bizi duzuen txapa esateagatik, baina nahiko genuke jakin Aroa kontatzea nola jundiren jaiak, zein den egoera, nola amaitu dugun hemen, hori azteko? Ba, egia esan oraingoz ondo, azken adierazpen instituzionalen ostean, ikusi dugu behintzat, aurrera eraman izan dugula egitaraua, orain arte behintzat, eta atzo sekulako giroa egon zela, gaur ere ikusten da Bazkarian zenbat jende dagoen, jendea kanpoan jaten ere geratu dela, orduan, hori oso seinale ona da, hori bada kanpoan uzten ari diren jente guzti horren adierazle, eta baita egiten den lan guztiak dakarren ondorioa ez, kriston lekua geratu da, jentearen begitara ere sekulakoa da hemen dagoena, orduan, hori oraingo oso ondo egia esan. Ondo. Ba, orain, nola konpondu dezakegu hori? Bueno. Bai, igual honek bakarrik molestatzen digu guri, orduan no sin más, no? Sin más? Vale, igual, ados. Urrengo galdera zen, haber alduzun horlako laburpen batekin, norbait ez bat enteratu orain arte, zer den betoren asunto guzti hau, zer gertatzen ari da Gasteizen. Zuk imaginatu, zerla, entzule dela Gasteiz hoi bakarrik irakurtzen duen horlako pertsona bat, zer klabe eman barko zenizkioke ulertzeko nola heldu garen puntu honetara, kronologikoki. Bastante raroa da hau esatea jente honen aurrean, ze da etengabe hau entzun duen jendea, baina saiatuko naiz irudikatzen hori. Ba, duela 5 urte egin genuen guk GKS eta Etxebizitza Sindikatutik txosnetara sartzeko lehenengo eskaera hori, eta egia esan ez da etengabe errepikatu den historio bat, etengabe ukatu zaigu txosnetan parte hartu alizatea, momentua momentu, arrazoi edo esan ezagun aitzakia argi eta garbi esan da ezberdinengatik, ez? Hasieran, sinistu zitekeen momentuan, denboratan eta epetan ezken biltzala garaiz atzeratu zen urtebete, baina, klaro, ja, urtebete pasata aitzakia horrek ez du balio, ordan joan dira berritzen aitzakia teknikoak egon dira, ez zegoela lekurik, nahiz eta gero beste eragile batzuk egon diren bertan. Izan da etengabe aitzakia bat egon eta beraiek buelta eman diote horri, orduan kontra esan etengabe bat esan dezagon izan dela, eta inkluso ja heldu gara aurtengo urtera eta egon den erantzuna izan da isiltasuna. Osea, badirudi gu txosnetatik kanpo uztea dela gu ukatu nahi bat, ez? Nahi dute egin existituko ezpagina bezala, eta orduan esaten dute, ez zaituztegu hemen onartuko, horrela ematen du ez zaudetela. Baina gero ikusten da zenbat garen eta zenbat uzten ari diren kanpoan, orduan ez dakit ze puntutan egingo zaien hau insostenible, baina ja 5 urte zaitzakia errepikatzen ari den auzi politiko bat da, eta horregatik esaten dugu dela beto politiko bat, delako etengabe aitzakiaen atzean ezkutatu den beto bat, baina funtsean hor dagoen, eta ikusten da, geroz eta eragile gehiago daude, irtenbide baten alde, proposamen ezberdinak egon dira mahai gainean, eta gero aurtengo egoeraz hitz egingo badugu sartuko gara hor, baina... Txosna pirata ere dago guapoago txosnagunea baino, orduan hori gale berentzako erarazo bat da. Guztiz. Ja... ez dakit zerrengo esaten. Ez aurtengo oran zentratuta edo, adibidez? Bai, egia da iaz, ja geroz eta mediatikoki geroz eta indarrandiago hartu duen gai bat da, azken finean ikusten delako ere zenbat jende geratzen ari garen kanpoan, orduan iaz ikusi zen hainbat eragilek, hainbat artista eta kulturgilek publikoki ere adierazi zutela babes hori gure alde, eta horrek jarri zituen posizio batean erantzun bat eman behar zuten, eta esan zuten urrian, hasiko zirela, aurreko urrian, hasiko zirela aterabide bat ematen, edo egoera berri ikusten, ez dakit zeintzuk ziren hitz tekniko zehatzak. Ikusi, itxaron genuen pixka bat, eta azaroan idatzi genien, eta ez genuen erantzunik jaso, eta izan da, etengabe berriro luzatu den zerbait, eta heldu garaia aurtengo puntu batera, non berriro berandu egizen, ez? Baina ikusi dugu tarte hortan, ez bakarrik lehen aipatzen nuen kanpoko eragilek, txosna batzordean bertan ere egon direla mugimenduak, egon direla proposamenak, eta proposamen
eskertzen ditugunak eta benetan irtenbide batera begira egindako proposamenak, baina gehiengo bat ezker abertzalearen parte diren eragile bateko osatzen du, orduan gehiengo horrek jarraitzen du gu blokeatu nahian, balen aipatzen zenuten bezala, politikoki isolatu eta ekonomikoki itotzeko. Orduan horregatik esaten dugu beto politiko bat dela eta horregatik gaudela gu mendikan. Ados. Beste galdera importante bat izan ziteken aipatu duzu, duela gutxi gondirela deklarazio instituzional batzuk, introan ere jarri dugu Gasteizko alkatesa Maider Etxebarriaren aipamen hori espazio publiko hartzeari buruz. Nahi genizun galdetu, uztailaren 24an egin zen Gasteizen honen guztiaren aurka protestatzeko kanpaldi bat, zer izan zen hor gertatu zen desmadroari poliziarekin, ze deklarazio gondira gero bai EAJ-tik edo orokorrean instituzioetatik, nola ikusten duzue egora guzti hori, ez dakit. Egia esan, izan zen lokura bat. Osea, esan duzun bezala, guk egin genuen izan zen aldarri hauek kalera ateratzeko eta benetan txosna baten beharra berriro mahai gainean jartzeko kanpaldi bat. Osea, kanpaldi bat eta ja. Kanpaldi bat eta gero asmoa zegoen J. Martinaren kontzertua egoteko eta kontzertua hasi aurretik, geroz eta presentzia polizial handiagoa egon zen, eta bapatean inguratu gintuzten guztiz, jende pila bat kalean zegoen bitartean, eta erabaki zuten une batetik bestera, aloloko kargatzen hastea, bertatik atera nahi zuen, horrego nahi ez zuen jendearen kontra, kalean zegoen jendearen kontra, bertan zauden kazetarien kontra, izan zen sekulako desmadrea, eta gainera, nik uste hor, harrigarriena dela, jende askok ikusi zuen, ez da zergatik egin zuten momentu horretan, egia esan, jende guztia begira zegoen momentuan, eta gero, prentxan titularrak ziren, benetan impactatzen dutenak, eta eman aldi gutenak pentsatzeko ere, beste hauzi askotan nola desitxuratzen duen prentxak gertatzen den guztia, ez? Bapatean titularrak ziren, zazpiertzain zaurituta Gasteizko istiluetan. Bai. Ikusten bazen dituen irudiak, ez zokan inolako zentzurik, edo gauzak jaurtitzen ari zirela eta bar. Gauzak jaurtitzen izan zitekeen, momentu batean egon zirela, kanpoan zeuden ume edo nerabe batzuk urpistolekin ura botatzen poliziari. Igual hori hartu zuten mehatxu bezala. Baina izan zen, sekulako eskandalo, izan zen zentzurik ez zokan zerbait, evidentemente poliziak sortu zuen iskanbila bat, guri indarkeria eta bortizkeria eta movida guzti horiek aurpegiratu dizkigute, baina horrek ez dago gainolako... Eta gero lesionatzen direnean ez dakit den tabikea edo eskumuturra hostiak txarto jotzeagatik. Eta hor dago, botere burrezaren 3 adarroiek, ez? Como energumeno armatu horiek plazan rebentatzen, gero botere judizial osoa hor gertatu den edo atxilotu edo identifikatu sartzen segulako multak, eta gero daukaten gaitasun mediatiko guzti hori, zuko esan dagoa, desitxuratzeko alde ipintzeko. Eta udan azken aldian, ikusten ari gara ere, bortizkeria polizialaren kristo normalizazioa txorrada batzuengatik, Iruñan kartelak pegatzeagatik atxiloketak, Azpeitin zer jarri zuten, akab zer zen hori? Arkatz batekin. Arkatz batekin. Rotulki batekin zen, baina... Eta horren aurrean, zuk aipatu dituzu 3 muturroiek, baina gero dago beste gauza bat dela, isilik gelditzen bazara, azken finean amaitzen duzula hori onartzen, eta amaitzen duzula hori normalizatzen. Hala da. Eta horre, isilik geratzearekin batera ez, errepresioa bera bakarrik seinalatzea, txosna batzordeari dagokion ez ere, edo behintzat hor dauden blokeatzen ari diren eragilei dagokien ez ere, ulertu behar dute ardura bat badutela honetan, gu kanpo egotearen arrazoia eta hainbat aldarrikaderera ateratzearen arrazoia zein den, eta da gu betatuak izaten ari garela, eta horregatik izan garela erreprimituak. Orduan, kontra esankorra dela ere errepresioa salatzea, zuzarenean errepresio hori aurrera eramateko baldintzak ipintzen ari zarena, ez? Eta hori, kanpoan utzi gabe, errepresioa mundu guztiak salatu beharko lukela eta barre. Baina, ardura hori ere seinalatu behar diegula. Gero, EAJak jarri zuen, indarkeria ezin da inoiz zurito. Oso hona, Hori da, como, kubat, zeo zer esaten duena norbaitek txupito, pues azten direnain ja, indarkeria ez egiten da, como, zurito, en plan, kaiate ja. Gainera, ez gure nilego zentzuri, porque jatzen zituzten zipaioen bideoak, eta indarkeria ezin da inoiz guztiz... Zein den el admin de EAJ Gasteiz edo hori, baina Santa Madonna. Ez da beste zerbait esateko duzun? Zein da zuek jarraitzen duzue borondate guitzen hau konpontzeko? Bai, noski, guk etengabe esan dugu gure helburua bertan parte hartzea dela eta horretarako baldintzak egon badaudela, orduan jarraitzen dugula prest adostasun batera iristeko eta behar diren neurriak hartzeko konponbide batera iritsi gaitezen. Eta bitartean ez daukagula besterik horrelako egitarauak antolatu eta gure aldarriak zabaltzen egotea baino. Oso ondo. Txalo Gazteizko militantzia guztiari hau posible egiteatik.
argia zuen kasuan, laster dira Bilboko jaiak, azten dira 16an, ustut aipatu direla ja hainbat elementu, baina igual lehenik eta behin, esatoz Luberriren izena, azalduko zenukela zer den Luberri. Bai, Luberri sortzen dugu 2022ko amaieran edo, eta bere, Luberri sortzen zergati nagusia edo helburua bazen, Bilboko jai eremuetan izatea espazio bat ere, klaserik eta zapalkuntzarik gabeko gizarte baten aldarriak egoteko, eta ikusten genuen beharrezkoa zela Bilboko mugimendu sozialista badilako gaur egun indar politiko bat, eta garrantzitsua zela ere bere espazioa izatea Bilboko konpartzetan. Horre aipatzearren, mugimendu sozialistak bultzatutako konpartza bat izan da hasieratik, mugimendu sozialistako militanteok, baina bertan helburu horrekin bat egiten duen edonork parte hartu dezake edo bere egiten duen edonork egin dezake bere ekarpena. Hor beste alde batetik ere aipatzearren gure konpromiso nagusia ere Luberriren bitartez bada jai eremuetan ematen diren edonolako eraso edo jarrera baztertzaileei aurre egitea, izan indarkeria matxista edo denarelako formatan ematen dela, izan eraso klasistak, arrazistak eta orduan asmo horrekin edo sortzen dugu Luberri hasieratik eta nahi baduzu esartuko naiz, baina nahi baduzu laburra aipatu Zaroak aipatu ditu hainbat gauza, igual aitzakiak edo modus operandia izan daiteke desberdina, baina nik uste tonika orokorra dela Euskal Herri osoan, baina aipatu igual prozesua nola izan den. Hor bai, ulertu behar dugu Bilboko konpartzak dela, ez dakit, konpartzen konglomeratu bat oso komplexua, hor basikamente esan dezakegu dela Bilbon dagoen elkargune, mugimendu politiko, sozial eta kolektibo ezberdinen elkargune nagusia, eta horregatik da ere, bai alde batetik, ez dakit, hori, aitortzeko da ere egindako lana, urteetan zehar sortu duten jai espazio hori eta egonkortua dagoena gainera eta kriston lana dagoena atzetik, eta guk ikusten genuen beharrezkoa zela ere, guk komunistok ere leku bat izatea bertan, orduan hasieratik lehenengo asmoa izan da bertan sartzea, bertan gure aldarriak leku bat izatearekin batera, guk ere ekarpena egin ahal izateko jai horri. Jai, esan nahi dut aste nagusiari, edo urtean zehar antolatzen diren beste jaiei. Orduan hasieratik aroak azaldu duen nahiko prozesu antzekoa izan zen, hasieratik jaso genuena izan zen, ez zuzenean ezezko bat, baina erabakia luzatzen zen, inork ez zuen argitagarria saltzen zerari zen gertatzen, informazio falta izugarria, lehenengo ezezkoan adibidez, ez ziguten esan zergatik izan zen ezezko hori, pizkata irean gelditu zen, ez genuen erantzun ofizialik jaso, horren ostean gainera guk planteatu genuen elkarlan prozesu bat aurrera eraman izatea, hain zuzen ere ikusten genuelako, errezagoa dela inkluso erabakiak hartzea kriterio batzuekin edo irizpide batzuekin ikusita elkarlan prozesu horrek ze emaitza ematen dituen eta benetan Luberriren proiektua bateragarria zen Bilboko konpartzen proiektuarekin. Horra aipatzeko, adibidez, eta nik uste Luberriren kasuan izan dela elementu erabakigarriena, Bilboko konpartzen baitan erabaki politikoak hartzerak orduan, konpartzen 75 egon behar da doz erabaki horrekin, eta hasieratik Luberriren sarrera kriterio horrenpean baloratua izan da. Orduan, hori ikusten dugu ez dela soilik elkarlan asunto bat, edo ez da gaur hauzia, ez da teknikoki Luberrik dituen ezaugarrietan, hori zenbat pertsona, estatu, lo que sea. Baizik eta horratzean egon dela hasieratik erabaki politikoa dela, de hecho, eta izaera politikoa daukan erabaki bat dela, naiz eta eurek eskutatu nahi izan duten. Hori izan da, zuzen ere, bigarren aldi batean, bigarren eskaera egiterakoan, nagusitu egin den izaera. Eta hor bai eman ziguten erantzun bat, eta erantzuna oso kuriosa da, gainera izan da jaso dugun lehenengo erantzuna idatzizkoa eta argudiatuta. Hitz egiten zenuten lehenengo momentua izan da, no? Zer? Hori, bai. Zegoela dialogoa eta ez monologoa igual. Hori da, bai. Edo behintzat, badakigula zergatik ez duten gure sarrera baimentzen edo zergatik ez gauden hortze. Eta horra aipatzeko, zeudela pila bat konpartza gure alde zeudenak, de hecho, boskaketa horretan esan dezakegu gehiengo batek gure alde egin zuela.
boskaketa edo erabakimen prozesu horretan, baina eseskoaren argudioa bazen, beto politikoa salatu izan lehenengo aldi batean, min asko sortu zuela konpartzetan. Gasteizen ere hori egon zen. Eta orduan min horrengatik ezin ginela egon Bilboko konpartzetan. Claro, orduan hor, ja azten zara pentsaten, da ez dauka zentzurik. Osa, guk lehenengo momentu batean eskaera egiten dugunean, ez dugu jasotzen inongo erantzunik. Orain, obviamente, publiko egiten dugu egoera, beto politikoa salatzen dugu, erabaki politikoa dagoelako atzean, eta mugimendu baten erabaki izan dela, edo bultzatu duela erabaki hori. Eta orain ari zarete esaten, guk publiko egiteagatik ez garela bertan egon behar. Orduan, claro, lehenengo batean orduan zergatik izan zen. Edo zein da arrazoia. Eta kentzen diozu eskubidea betatua den horri protestatzeko. Protestatzen duen momentua bilakatzen bada arrazoi betatzeko, armagabetzen duzu... Bai. Eta horre eman dago, askotan ezkerra bertzealak erabiltzen duela horrelako izen oro hartzaile batzuk en plan herria, gazteria. Galdetu beharko litzaiek zer den eurentzako herria, baina ikusten da ere, guri deitzen gaituzte sektarioak, baina eske eurek jokatzen dute pluraltasun faltsu baten baitan, ze momentu batetik aurrera non mundu guztiak onartzen duen, zuretzako pluraltasuna da, zure proiektu politikoa kuestionatuko ez duen jendea onartzea eta bestela fuera. Hori ikusi dugu deustun adibidez ere. Hor bai aipatzea, Bilboko konpartzek jarri digute betoa, baina hori beto hori guztiz, bultzatu du ezker abertzaleak hasieratik. Bultzatu esan nahi dut, egon dira ezker abertzaleko militanteak beraien konpartzetan gezurrak esaten, difamatzen, egoeran adazten, eta gero aparte, ezker abertzaleekin lerratuta dauden konpartzek egin dute kriston lana alizateko gure sarrera debekatu. Eta ezuk ere monopolizatzen baduzu informazioa eta erabakimen gaitasuna, azken finean jaz da soilik ari zarela betatzen mugimendu bat, baizik eta beste guztiei ere ari zara kentzen erabakitzeko eta eztabaidatzeko eskubidea. Eta gure kasuan, hasieratik egon da elkarlanerako borondate hori, hasieratik nahi izan dugu, de hecho, konpartzakide hori batzuek proposatu zuten bitartekaritza mahai bat sortzea, egoerari irtenbide bat emateko, eta hasieratik ukatu zitzaien aukera hori. Orduan, ez dugu lertzen oso ondo, gu prestutasun hori daukagu, nahi dugu hitz egin, hitz egitea bera ere zaila da kasu honetan, eta jasotzen duzun erantzuna oso nazgarria da. Baina bai ikusten dugu, aldi berean, honek betetzen dituela, betoak betetzen dituela funtzio batzuk, hori izan duzuna zuk hasieran, ekonomikoki mugimendu politiko bat itotzearena, baita jaiak badira komunitate politiko bat indartzeko eta handitzeko espazio bat, hori ere isolamendu sozial hori bultzatzea. Azkenan eragien jarduna normalizatzeko une bat da. Eta gero beste alde batetik ere, jakinda Bilboko jaiak direla hori, elkargune handi bat, eragile eta kolektibo ezberdinen elkargune bat, guretzako ere bada traba bat lan politikoa egin alizateko, eragile ezberdinekin harremanak egiteko, eta hori ere horrek garamatza gu isolamendu politiko batera. Vale. Igual galdetzeko ere, ja hasiko da aste nagusia, kontatzeko alden einean ze jarduera eukiko duzuen, konparsa bezala, ze asmo daukazuen jaietarako, orokorrean, gonbidapena egiteko jendeari ere. Lehengoz ezin dut asko ez. Ez dut nahi spoiler handirik egin, bai egin da publiko kartel bat. Baina ez dago informazioa larririk. Hor betiko moduan, elkarlanan egongo gara hainbat konpartzekin, beste urte batzuetan egin dugun moduan, badidez Azkapeinakoekin, Luberri egun antolatzen dugu urtero, eta eskertzekoa da ere eurek espazio hori guri ematea alizateko betoaren inkluso aldarri hori plazaratu jaietan, eta bestalde batetik ere, izango ditugu, txomin barullo, beste hainbat konpartzekin gitarau ezberdinak. Horra aipatzeko, bai antolatu dugula urten egun berezi bat, ez dut larre egiten horren ninguna, baina jakin dezazuen eta gomidatuta zaudete. 17an lehenengo domekan egingo dugu badagaraia eguna, pizkat beto politikoa salatzeko eta izaera berezi hori izango du. Bikain, eskerrik asko argia eta aroa etortzegatik, ez dakit beste esateko hori duzuen. Edo zuk. Nik ez, guztierez. Izango nuen etortzeko txosnagunera, jendea gonbidatzera, baina eske irtetzen denerako, igual Gasteizko jaiak pasatu dira. Gasteizko jaiak bukatu dira. Baina izan da la hostia, ez bazarete etorri galdu duzue. Sí.
Eta Urbildu Bilboko luberrik Hori da. antolatzen dituen egitara. Txalo bero bat, aro eta argiaren txako, eskerrik asko bioi etortzegatik. Vale, amaitu beharrean gaude dago. Orain txaranga gongo delako, gero kontzertu ez da gizer, baina aprobetsatuz gaur kontzertu nahiko interesariak egongo direla, nahi izan ditugu onbidatu gaurko Maira ere bai, Kiliki eta Mutiko, mesedez, animatzen mazareta orain igotzen. Ego guzu, eman zu botoi orain. Kontuz ere hortzearekin. Zalde hon. Que lo que... Zer moduz, hori azteko? Ondo, puta madre. Ongi. Ondo, lasai. Lasai. Bene gontzarete bazkaltzen, nola ikusten duzu giroa Gasteizko jaietan. Puta madre. Eta hemen zehazki horrela, txasna pirata inguru honetan. Está guapa, ambientiko. Guapa dago, no? Lehenengo aldera igual horti jongo zen, a ber, ikusita, bueno, zuek kontzertu asko bat dituzuela, alde bat digo esteti, no seke. Horrelako estenatoki bat, ez da zen estenatoki, badakigu badaukala puntu konfliktibo bat, edo talka bat, edo zailtasun batzuk egial dituela. Besterik gabe, a ber, zerke eramaten zaituzten zuei, horrelako zerbaiti baietz esatera, eta hemen egotera kontzertu amaten, edo dena delakoa. Ba ez dakit, sinatu nuen iaz adierazpena, ¿no? Y me dijo la Olarizu y pues era lo suyo. Ondo, bueno. Coherente, no sé. Adierazpena zen eduzu beta horren kontrako artisten adierazpena. Hori da. Ez giran pentsatu dezaken zula, sinatu nuen con Warner eta hor barruan sartzen zen hemen etortzea letetako txesna piratara. ¿Te imaginas? Durísimo. Aquí Illuminati ahí. Zego zen hegemoneia. Eta zu? Ez, bai, proposatu zidaten eta, osea, ez da lehenengo aldia olako kartel baten edo parte hartzen dutela eta, osea, beti agondo olako lekutara etortzea. A tope. Ez dakit Gasteizko jaien inguruan iritzi erokorren baduzuen, ibilizareten zentrotik, ikusi dituzuen blusak, ikusi dituzue txarangak. Ze transmititzen dizue horrek guztiak? Nieto nintzen behin Gasteizko jaietara, txarangero moduan. Jotzen? Bai, trompeta jotzen eta hola. Eta izan zen esperientzia bat traumatikoa, Traumatikoa? Bai. Zuren trompetikoa. Kontatu daiteke zer gertatu zitzaizun. Sin más, esperientzia berez jodida zen, ¿sabes? Alde zarrean ordena beteta, edo zer. Blusak, tira zerbait ere jodido pizkat. Badute arrisku bat. Bai, a ver, Iruñan daude mozo peñak, que es parecido. Peñetako... Bai. Baina hori, eta jotzen dira igual 12 ordu... Es jodido. Aupa, y vuestros huevos, la verdad. Hor, gaztetxarrak txaranga ere parte hartzen egiten hauan, elkarrizketatzera animatu ez diren arren. Ahí estamos. Zuk zerbait esateko duzu? Bestela pasako gara zuzenean joku horretara edo. Bai. Vale, garenez, orentxe bertan Euskal Podcast bakarra, merezi duen entzutea, sartu gara en la ola, zuzaz podcast batera, eta egiten dizute como un challenge, aldetzen dizute gauzak. Orduan, oinarrituta EH Bilduko lehendakari gaiak, a.k.a. Peio Txandianok, esan zuela, baien posizio politiko argia dela. Ez dutela inolako arazorik Zipaioak eta Munipak. Esan zuen, ez dugu inor baztertuko, bere Zipaio edo Munipa kondizioagatik. Bueno, Zipaio hitza ez du erabiltzen ez diotelako. Total, esan zuela, poliziak bai, eta liberan ez dutena esaten, baina egiten dutena da, komunistak ez. Orduan. Eta liberan ere partekatzen dute aulkia parlamentuan genozideekin, baina gero komunistak ezin dira joan... Zion inarritu. Orduan, hori baldin bada paradigma eta erabaki daiteke nor betatzen duzun eta nori zerbitzatzen diozun kaina bat, joango gara botatzen, horrelako binomioak, poliziak binaka bazenean binomio esaten dute elkarri. Bat beta eta bestiak kaina, sí o sí. Bat betatu behar duzu eta besteari kaina bat zerbitzatu behar duzu espuma pilo batekin Arnaldo Otegi bezala. Nahi baduzu ere esan aitzakia bat, de zergatik betatzen duzuen pertsona hori asmatu hori da, justifikatu respuesta. Justifikazio respuesta. Bai, nahi baduzue. Lehenengo dago horra, lehenengoa da Twitterreko esferan mugitzen den jende guzti horrentzako, eta da, Koldo Tegitu edo Ane Lindane. Nik bakit, Nik bakit. Akordio batera aldu bertzeretela igual, propongo argi haukot. Nik kaina con Koldo Tegitu y música yugoslava a tope. Ahí, Turbo Balkan acelerado. Bai, eta hitz egiten de Baskonia y así con Koldo. Ondo. Eta betoa. Bai. Zer esango zenioke Aneri betatzeko? Aitzakia.
Sí, hombre. Sí, para que te la monte en Twitter. Fija. Que soy del Opus. Hostia, ahora. Bai. Antxon teieria edo beste teieria. Bi irilako, naia dira. Enteratu zarete direla bi. Hori bazen Teieria, no? ekiten. Y se cambia, ¿no? Así. No, ez dira como los gemelos pisuak iraguizten dituztenak de Divinity. Baina antxa apur bat dagoete, dira bien euskal bertsioa. Baina dira, Antxon teieria altua eta horrela, como komikoa, eta bestea da aurkezle normalagoa. Baina uste dut nahiak direla, Julen edo... Eres como Antxon Tejeria, parece que escucha Thatchers y el otro parece que escucha más David Guetta. Bulego edo. Dira Euskal Herriko bigotearen bi muturra, ¿no? Bulego eta Thatchers. Qué buena, ¿eh? ¿Con cuál os quedáis? Bueno, o sea, caña tellería, ¿no? Vale, anda. Ya, pero ¿cuál de los Ja, dos? pero baina daude bi. O sea, Antxon. Vale, urrengo hau. Vale. Hau, agian arazo batean sartuko zarete, zuek zaudela hor Euskal Herriko musika estenan, Xavier Solano, bere trikitisarekin, edo Zurine Hidalgo, Bere retiro espiritualekin. No piloto, tío. Zurine Hidalgo da esianekoa, eta abar. Da jodida esta, ¿eh? Zurine Hidalgok saltzen ditu kurtsilloak Bai. 2000 pavogatik kontrolatzeko zure ziklo menstruala Bahametan. Betazo Bahametan. político, chaval. Eta egiten da rollo, azkeneko egin zen Tanzania o algo así, no sé. Una movida, Ederra. movida. Bueno, alduzu de repente eraoki radikal bat hartu eta bi kaina zerbitzatu de repente. Oye, betatu. Caña igual con Zuriñe, que igual me lleva a Ibiza. Venga, ona, zentzunona. ¿Sabes? Ben. Urrengoa, Twin edo Melody. Zeikin gelditzen zarete. Ja, betatu nabil. Berdin Nerokat du, argazki no? bat biekin, tío. Nik bere izten ditut, ikusi ditu dalako guazeneko denboralde guztiak. Nik ikusi nuen nundik sartu ziren ete bera, zela beste programa baten bitartez. Ja. Bueno, Twin edo Melody. Es que aquí Es que gainera no daukate diferencio. personalitate berdina. Bai, no? Daukate el isu de gemelo oso Da desarrollado. tipo Ajax y Proc. Homogenizatu dira. Bai, ahots berdina, personalitate berdina, es jodido. Ados, Betatu biak. betatu biak. Orain, Gasteiz eta Bilboren arteko gerra eragin dezakena. Celedon edo Marijaia. A ver, jendeak zein betatu goruk hemen, zarata? Marijaia. Celedon da un pedazo pringau. I? Jarri zuten la morotxa, ez? Bai, Etxi zenean Celedon. urtero doaz jartzen Quevedoren kedate. Bai, Bai. Jodido, Zeinekin gelditzen zarete. Celedón. Celedón. Es que Celedón da típico a que le invitas una caña, esta... Es la única rubia que... Como... Que no me rompa el corazón. ¿no? Bai. Bai. Orduan, no sé. Bai. Hau, zu... Berdin epizodak. Eta gerra jarraitzeko dakizuen orden pupi. Bai. Eta dakizuen orden bai. aker. Ez. Zu bakin barduzu, Aker, Baskoniako... Baskoniako Aker, vale. Noski. Bi egin artean. Aker caña. Aker caña, bai, sin Ja, duda. eske pupi da oso NPC ez du ezer egiten. Ez dauka personalitate. Bai. dramatiko. Pupik dauka un rap egin ziotena. Bere aldeko Gran Gran San. San. Qué temazo. Bueno, historia. Baskoniak ere dauka beste rap bat, orduan... Ja. Bueno, Harry Podcast tienen gero abesti. gero jarriko du. With the P, with the U. Gran San. Capital del mundo. Bi pertsonaia imaginario. Dago pertsona bat andoitz, euskalduna horrela Zure laguna? demokratikoa, Betiko laguna. dela Munipa. Munipa da, hori, pasatu dena orain, hori, ez egonako pilotoan ez dakilako zondo gidatzen, ba hori, kopilotoa. Hori, edo, zure lehen guzu, Kimetz, nahi duela izan zipaioa, Irakurri du Marcelo baina- tamen diren artikuloa, eta Hori esan da. du, bueno, pues tipea osartuko naiz, ez dakit zer. eta mundu guztiak bezala penkatu duena. Etzekielako igual euskera ondo. Bai, Ezkera edo bertzalek psikoteknikoa penkatu. enkargatuko da zipaiok euskera jakitaz eta ordaina penkatuko du uneko 70 eta ez uneko 90. Eta bat aikaina mun bijako. Bai, Kaina eman. Derrigorrez. kaina. Ez, egia da joku hau erregila erortzen por superbio peso, Digo, este obedela con Android. Por lo menos, ¿sabes? Igual te libras de algún control. Sí, es colega. Cuando llegue el momento, ¿no? Claro. Igual hay tráfico de influencia hasta beitu. Bien tirado. Kaina baten bitartez gauzaz kolortu daitezke, no? Bai. Bien, pues honekin amaitu dugu. Azkenengo zen peio txandean edo peio reparaz. Baina, ez dakit txistea esote dugun agortu edo zerbait esateko duzuen horrekin. Tío, A ver, niri behin, Fermín Muguruzak ¿vale? aurkeztu zidan a Arnaldo Tegui. Eta esan zenuen... Y estaba yo con el jope
¿vale? Garrantzio muguruzak, jarrantiot. Que tú estás el Lehendakari, pero este es el joven Lehendakari. Zer esan zuen Otegik. Oso tipo diplomático, zer esan zuen. Nik erran nion, joder, si tú ya no te presentas, ¿no? Y ya está. Ondo. Zuk zerbait esateko horri buruz? Pello reparaz una cañita. Una cañita. Nik uste que puestos de elegir. Vale, ados. Ba, guk zuentzako prestatuta genuen hau da, gian apurra txorakeri gelditu da. Ez da zerbait esateko duzuen edo... Gu oso ondo. Bai, ongi. Ba, eskerrik asko zuei eta gitarauan parte hartuko duen jende guztiari, parte hartuko duen militantzia guztiari. Amaituko dugu, no? Bai. Berriro, gonbidapena jendeari Luberriko egitarauera hurbiltzeko, baldin badago publikatuta momentu horretarako, batzutan tardatzen dugu igual 2 hilabete igotzen zeo zer. Eta sin más, osea, badela ja momentua tonteria honekin amaitzeko, dinot podcastarekin eta betoarekin, eta sin más, aldarrikatzen dugula ere, adostasun batera heltzeko momentua dela. Irtenbide bat beharrezkoa dela, eta gaurkoa, eta bizitzen egaren guztia dela adibidea, bai? Palestinakin argazkiatako eula guain orko. Ondo, eta hori, ezin dugu gaztu hemen jaian gauden bitartean Israeleko estatu genozida egiten ari den basakeri guztia, seinalatu behar diren arduradun guztiak, gobidatzen zaituztegu hemendik, zuen herri eta eskualdetan egingo diren manifestazioetara, eta hemen, esperezki zaudetenok, orain Palestinen elkartasunezko argazkia aterako dugu, eta honekin amaituko dugu drama. Eskerrik asko guztioi, eta txosnetan bete politikorik ez. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Algo más.